bezala baita ere Nekane eta Joseba. Eta oker ez da gaude, hemen da Teododo Soperiaren alaba ere, Pilatxo. Luciano Uribe Zagori eta Juan Jose Tarragonari ere txalo zaparra da. Ares Batzari eta haren zuzendari Josan Pascuali. Txistulari omen duen ere bai, Xavier, Jose Luis eta Jaime. Josuna Txetien, Olagan, txistulari tailen zuzendari. Eskerrak guzti olako jai antolatzeagatik, olako ekimen polita egiteagatik, eskerrik asko parte hartu duzuen guztiei, eskerrik asko Andoaingo udalari kultur arduradunei horrelako ekitaldiak sustatu eta babesa emateagatik, eta eskerrik asko ona etorrizkeraten guztiei. Gabo eta festa ona. Barkatu. Bere izena ez dit azpimarratu, baina azpimarra egin diogu guk handiz. Hemen, Otamendi, dena organizadore.